espazio ezberdin jasoko ditu. Lehenengoa izango da, ba, merkatu tradizionala. Eta aitortu behar dut, horrek, ba, nolabaiteko ilusio berezia ere egiten didala. Instalazio deportiboak dauzkagu da, auzoari eskainiak, babestuak, ambulategia, orain dagoena, baino askoz ere handiagoa, hobea, argitsuagoa, plaza berreskuratuko dugu. Eta baserritarrak, ja, behin betiko kokapena izango dute beste eraikinaren atzekaldean. Y va a ser un punto en el que va a haber muchísima vida en la parte vieja.